Murgildu zaitez naturaren Euskadin. Tontor ederrak, baso liluragarriak eta zelai zabalak zain dituzu. Itsaslabar malkartsuak eta hondartza leunak. Gure lurraldeko landaredia eta animaliak ezagutzeko aukera eskainiko dizuten natur babesleku eta parkeen Euskadi ezin ederragoa. Zatoz, Euskadi berdea ezagutzera. Euskadi naturaren plaza paregabea da. Berdearen ñabardura guztiak behatzeko parada izango duzu hemen. Kolore hau pigmentu hutsa baino askoz gehiago da. Izaera erakusten du. Eta koloreak berak zizelkatu ditu gure herriaren nortasuna, kultura eta tradizioak. Itsaslabar malkartsuak eta hondartzez aparte, badira mendikate eta tontor bikainak. Aizkorri eta txindoki esate baterako. Lekuotan txango lasaiak egin daitezke, eta baita jarduera arriskutsuagoak, eskalada edota mendiko bizikleta adibidez. Euskadin, eskaintza oparoa topatuko duzue, energiaz beteriko oporraldia nahi duzuenok. Surfa egin daiteke areatza ugaritan, zaldi gainean ibili, baita golfean jardun ere hainbat zelaietan. Turismo aktibozalea bazara, etzara ez aspertuko. Euskadiko naturan, babesturiko guneak ugari eta azpimarragarriak dira. Makina bat parke eta biotopotan sailkatuta daudenak. Leku hauek ez ditu oraindik gizakiak eraldatu, eta jatorrizko izaera bakan, garbi eta ikusgarriari eusten jakin diote. Berreunda berrogeita 12 kilometro luze den Euskal Kostaldea da inguru naturalik ederrenetako bat. Hondar fineko areatzak ditugu labar malkartsuen alboan. Esate baterako, itsasoaren igadura etengabeak, Mutriku, Deba eta Zumaia artean dagoen flix ikusgarriaren moduko txokoak sortzen ditu. Eta ibaien itsasoratze guneetan ere baditugu babestutako leku apartak. Esate baterako, ametsetako paradisu ezin ederragoa den Urdaibaiko biosferaren erreserba. Barrualdean berriz, 11 kolore erakutsiko dizkiguten paisaiekin gozatzeko aukera izango duzu. Baita eraikuntzarik gabeko makina bat naturgune ere. Ibaien inguruan neurri askotariko urtegiak daude. Beti ere, seguro unkituko zaituen paisaia berde eta paregabean. Ingurune natural hauetan zabiltzala, Euskaldunok izugarrizko debozioz gurtzen ditugun santutegi bikainak ere topatuko dituzu. Besteak beste, Urkiola eta Arantzazu. Aizkorriko mendilerroaren tolesturen artean gordeta dagoen Arantzazuko amaren santutegia Gipuzkoako zaindaria da. Eraikinean, euskal artista handienetako big parte hartu zuten, Eduardo Txillidak eta Jorge Oteizak. Naturaren Euskadik oso eskaintza zabala opa dizu. Patxataz, familia giroan inguru ez gozatzerik izango duzu noski, eta baita jarrera aktiboagoan nahiago baduzu ere. Euskadi berdean, ez dago ezinezkorik.